Kaixo lagunak, hemen gaude esan bezala Larrabetzuko literaturian, hemen jarraitzen dugu, eta hemen denetarik aurkitu dugu, bai autoren hitzaldiak, bestelako ekimenak, eta kasu honetan azokara sartu gara, eta Oier Gilanegaz topo egin dugu, berak badauka bere lantxoak, idazlea da, baina kasu honetan ez diogu eskatu bere lanari buruz hitz egitea do, eskatu diogu bi lan aukeratzea eta kontatzea zergatik aukeratu dituen edo zergatik uste duen horiek zuen gustukoak izan daitezkela. Kaixo? Kaixo. Egunon, ikusten dizut, hemen eskuartean daukazula, alde batetik Omar Navarroren lana, beste batetik aldizkari bat. Esango diguzu pizkat zergatik aukeratu dituzuen? Bai, alde batetik Omar Navarro poesia liburua da, Susak kaleratu du, eta poesia zalea garenontzako oso berri berezia eta pozgarria izan da Omar Navarroren itzulera ez da, eta ni liburuekin disfrutatu dut egia esan, oso zaintxuala da, oso konprometitua maila askotan. Hemen izan dugu gainera literaturian ez da, Larrabetzu? Hori, atzo lehen egunarekin egon zen errezetatzen, eta, hoxe, poesia zaleentzako nire ustez, opari txiki bat da bere itzulera, eta Edorta Jimenezek agian azken liburuetan azaldu duen hildoekin bat egiten du ere, sentsualitatearen hildotik batez ere, eta, ni egia esan disfrutatu egin dut, eta hoxe. Zu badakit aditua edo zarela gai honetan poesiari buruz badakizula edo zalea, zergatik esango zenuke berez zer aukeratuko zenuke Omar Navarroren poesietatik? Zer aukeratuko nuke? Bai, zerk egiten ditu berezi? Niretzat nola gustatzen dituen kritikotasuna, konpromisoa eta sentsualitatea. Niretzat sortzen du horre oso mundu berezia sortzen du, oso zuzena, oso iradokitzailea, eta eta gero poesia nola dagoen idatzea teknikoki ere, nizalean ezin aldetik, oso poema politak teknikoki ere disfrutatu ditudanak. Erraza da adibidez euskaraz poesia aurkitzea, orain berria sortzen dana, zuk horre buruz badakit Susak badaukala taltxo bat eta lantzean aukeratzen dituela, zelan ikusten duzu horre? Bai, badira, etengabe argitaratzen da poesia, eta gustu guztietarako poesia dagoela esango nuke, hildo batzu filosofikoagoa dira, beste batzu zuzenagoak, lirikoagoak, konprometituagoak, ez dakit, ikustu badagoela aukera, eta egia esan, ni poesiarekin behintzat irakurle gisa gustura nago euskaraz argitaratzen denarekin. Eta hori alde batetik gaur aukeratu duzuna, eta beste aldetik? Eta bestea, altxor txiki bat, Maiatz aldizkariak 50. alea kaleratu berri du. Maiatz jarraitzen dugunentzako altxortegi bat da. Aurreko aleetan ere topatuko dituztu beste lekuetan ez dauden poemak, antzezlanak eta gogoetak, eta hau berezia da, esan bezala 50. delako, hemen topatzen aldira orain arte kaleratutako ale guztien aurkibideak eta artikuluen tituluak, egileen zerrendak, eta aurkibide gisa balio du atzera begiratzeko, eta aurrera begiratzeko ere lan berriak asaltzen direnez baliogarria da, ezta? Ni bereziki hunkigarriak egitez ezkit Luzien Etxezarreten idatzi du poema luze bat amaieran, ez leher egiteko, eta asko gustatu zait, eta Itxarobordak ere badu sail bat, aspaldian nahi dena hemen kaleratzen, eta egia esan autore asko, egile asko asaltzen da bertan, eta Maiatzen lana baloratzeko eta gogora ekartzeko aukera polita da. Pizkat, badakizuk ezagutzen dozula, eta hemen ere txokoa daukala, baina gian horrelako aldizkariek ez dira oso izagunak izaten, gehiengoaren artean esango dugu, ez? Pizkat, badaukazu azaltzea, Maiatz aldizkaria, zer aurkitzen dugu normalean, zer helburu daukan? Maiatz, narrazio laburrak, testu bari daukenez, poemak, narrazio laburrak, gogoetak, berriak, literatura loturiko berriak batzutan, eta, batez ere iparraldeko jendeak idazten du bertan, baina ez soilik, eta tira, historia handiko aldizkaria da, aldizkariak borborka zeuden garai batean sortu zen, eta iraunduen bakanetakoa da, bakana ez esatearren. Gaur egun agian gehiago topatuko ditugu aldizkarien baliokideak sarean, blogetan, bestelako euskarrietan, eta Maiatzeko oraindik paperean helarazten du bere lana, eta
esan, izena eman behar dela, ez duzula agian topatuko liburuen da guztietan, baina izan eman ezkero etxera bihartzen dutela eta pena merezi duela. Iparraldean sortzen dena jarraitzeko, eta oro har, literatura maite baduzu, esan bezala altxo polita daudela. Bai, zuk esan duzu lehen aurkezpenetan izan dugu iparraldearen ahotsaren representazio txiki bat, gutxitan aurkitzen ditugu horrelakoak eta agian eskertzen dira, ez? Adibidez urrun badaukagu ere, hurbila zaigu eta gurea daukagu iparralde eta bere errealitatea ez da inbeste ikusten edo? Agian ni mugaldekoa naizelako, horreta aldekoa, bagertuago sentitzen dut eta nire ustez askotan aipatzen dugu Euskal Herriaren mapa eta osotasuna, baina gero ez dugu ahalegina egiten ere gerturatzeko eta irakurtzeko egiten dena, ez? Eta sortzen da, adibidez antzerkigintzan ere, sekolako mugimendu dago, nire ustez Euskal Herri mailan interesgarriena iparraldean dago, antzerki egiteko modua eta erak, eta interesgarriena. Errespetu guztiarekin, azken batean nire hegoaldean dago eta antzerkigintzan banabil, baina egia da, erreferentzi garrantzitsuak topatu izan ditudala iparraldean eta ez ditugula hegoaldekoak ezagutzen. Antzerkigintzan gabiltzanok askotan ez da ere. Eta hor badago zer ezagutu eta ez da din izan mapa zeuzer virtuala, baizik eta erreala, ez? Bueno, Iorbaga, eskerrik asko gaur zure gomendioak emateagatik hemen literaturian. Guk hemen jarraituko dugu, azokan zehar, bai idazleekin, irakurleekin eta guztiekin Larrabetzun. Ondo segi.